Nekin batea Mirari Irurtzun musika eskolako zuzendaria, Mikel Enezabal musika eskolako banda zuzendaria, eta nire Oesti musika kultura zinegotzia. Larunbat honetan ospatuko dugu lehenengo aldiz banda topaketa Andoainen. Egia esan, ekimen berria da Andoaindarruntzat eta pozgarria da, oraindik ere ekintza berritzaileak edo ekarri ahal izatea herrira. Egun osoko egitarau bat izango da azken batean, bi banda gonbidatu izango ditugu, eta horrek aukera emango digu ezagutzeko beste herri batzutatik etorriko dianak, baina baita ere beste herri batzutakoak ezagutzeko Andoainen gaur egun bandak ere egiten duen lana, ez? Orduan, Mikelek azalduko ditu xehetasunak, baina, gonbidatu Andoaindarrak eta Legazpi eta Debako bandak etorriko dira, eta, gonbidatu baita ere Andoain gertutik gozatzeko etortzera. Topaketa antolatuta dago, beti ezagutu izan ditugun banden alardeen idea berdintsuarekin, baina formato berri bat ematen zaitu geha. Alde batetik, goizian egin behar dugulako kontzertu bat bandak baino ez danak batera, normalian egin izan hori dan bezala, baizik eta bakoitza bere emanaldia emango du, eta bukaeran, kontzertaren bukaeran aldean, sorpresatxo bat egongo da, baina hori hortarako bertan egin behar da. Eta gero arratsaldean egiten dugun formatuak kaleko formatua. Hau da, musik topaketa elkartasun musik topagunea diguna. Izango litzake bandak ateratzen gehala kaleak musikaz betetzen, eta bakoitzak ibilbide bat egiten du, pixkat Andoaingo eremu desberdinak hartu nahian. Eta azkenik elkartu egite geha Zumea plazan. Bertan egiten dugu, ez behin elkartu ganean hirurak, bertan egingo genuke emanalditxo bat, kontzertu moduko bat, banda bakoitza, herri bakoitzeko bandak joko du aldameneko herriaren musika tipikoa edo nola izateko, Legazpiko bandak Debako martxa joko du, Debako bandak Andoain martxa joko du, eta guk Legazpiko ere zerkia joko dugu. Nola izateko, aldameneko herriaren keinu bat egin ez. Eta emanaldia bukatzeko hiru bandak batera, hiru zuzendariak txandaka zuzentzen, eskainiko ditugu pieza batzuk danak elkarrekin hor parte hartuz. Guretzako oso festa bat izango da, nola izateko, guretzako oso importantia da Debako banda eta Legazpiko banda Gipuzkoa mailan onenetarikoak dialako, eta guretzako plazerra izango da, behaien presentzia berdan eukitzea, eta behaien lanaz gozatzea, bai gu eta baita herritarrak ere. Espero dugu egualdiak lagun izatea, naiz eta ez dakigu hori horrela izango den, eta horrela izango ez balitz, orduan arratsaldeko saioa egin behar izango genuke Ondarretako patioan, aterpean, alegia. Baina hortarako ezin dugu handikan jakin zehatz-mehatz non izango den. Baina espero dugu egualdia lagun izango dugula, eta ez dana primera